Y para el nuevo que vengo de vuelta, Minecraft gehiagorekin. Eta egon naiz pizka bat kamera kanpoan pizka bat material batzuk gehiago batzen eraikitzeko saio honetan, eraikitzeko etxetxoa edo. Pentsatu dut pizka nola egingo dugun, bale? Adibidez, hemengo horma izango da guztiarria, hau ikustez daukalako zentsu askorik, eta gero igual alboak, kristaleskoak, eta hemen atearen inguruan igual ere egiten du pizkat kristalesko zehozer. Ikusten duzunez ere ja ohea lortu dut, bale? Ja gauean lo egin dezaket, lasaitasun osoz. Beraz, hasiko gara, ia eraikitzen, hasiko gara pizkanaka, bale? Holan, ez orain, orain, astuta neukan orain, egiten duzunean ateak hiru ate ematen dizkizut, ez bat. Eta, klaro, zera, soberan. Baina, bueno, lortu, egon naiz Minecraft hori investigatzen, eta lortu dut kalabazasko hasiak hemen ditugu. Beraz, primeran, aldorretatik. Meloi esaten nahiagoko nuke, zenarioak eta alakoak, baina, bueno. Zer gehiago, a ber. Hasiko gara, erlatu naiz. Hasiko gara behar bada, hemen atearen inguruan, kristala jarriz, afuera, eta pentsatu dut, gutxi gara bera, holako zehoz, erlatu naiz. Holako zehozer, eta behar bada, hemen tipo kuadrikula, kristalesko kuadrikula. Igual hauek gabe. Hortxe. Bai, eta orain, hori aldugunean, bitartean, txatu dudan adibidez, alde hau eta bestea, kristaleskoa izatea. Lo egin nahi dut! Kabroi! Utsi lo egiten. Utsi nazazu lo egiten. Gero pentsatu dut, aurrerago beharko dugunean ahonditza etxea eta abar beharko dugula. Nahiko ahondi egin dut, baina, bueno, ziorazki, ahonditza beharko izango dugu, bera egitea. Pentsatuko gora egitea edo ez, baina printzipioz, ideia da bera ahonditza. Eta bitartean, joango gara lurra ukentzen. Bai, horretaz ez niz konturatu. Eta joango gara jartzen egurrezko lurra. Egurrezko lurra pentsatu dut. Hartu ditut eta herri hauek ebe, baina ez dakit. Zait holan erakargarri bilakatzen harri horiek. Bueno, egia esan da, harri hauek orokorrean ez ez... Ostia, jausten ez erastuta nukala hau. Ui... Iaia failepikoa dugu hemen. Ez dutan nukan hemen lur eremu hau irazira zegoela. A ber. Hortxe? Ondo. Vale. Gero hortuak itxasoa deko gula hortik abrotxatuko dugu hortu desenteak egiteko itxaso barrenera. Holan... Ez gala larritu behar, zera, ura izatea... ura izatea... Zera, landa eremu erdialdetan. Ja berez behan egongo denez. Hori horrezten digu, ez dugu behar... Zera, buketik, buaket... Jode, alzimerra daukat oraintxe bertan. Txoko gau parranda, ostia. Txina hau, afektatuta burbuinean. Orduan hori, zer gehiago? Kristalesko horma, teiatua, pentsatu egitea harri landuarekin. Hau da, harria pasatzen duzunean, zera, labetik, erabiltzea hori. Zeren eta eroriko nuke, ostia, apurtu dugu burdinezko, ostia. Eroriko nuke
hauetako bat, baina hauekin ezin dira egin eskailerak eta abar. Ez momentuz, baina. Orduan ba hori, egin behar daukat harri honekin ziurazki. Hori da nire ideia. Lan buruan daukadan ideia, vamos, baina. Nahi dut esan. Saiatuko naiz egiten, baina ez badut sartu goratzen, harri horiekin ezin izan erabili eskailerak bezala. Egurrarekin ere polita geratuko litzateke, pentsatzen ari naiz. Baina pizka bat igual egurra erabiltzea behar bada pizka bat klasiko egia izango litzateke, ez? Nire ustea edo. Behar bada leberiko dut harri grisa egiteko toki ezberdinen arteko bidea grisa edo arroia, ez dakit. Horietako bat egiteko bideak, mapan zehar, bideak arat eta honat joaten naizenean, izateko bideak jada eginda, horrekin adibidez, okurritu itezere, eta motz geratuko nahi segurlez. Ostia, egur gehiago behar da. Geratu nahiz motz, Jode. Eta hartu nuen egur kantitante desentea, ez pentsa. Hartu nuen 33 egur normal eta 33 bider lau dira 120 gehi amabi. 152. Nahi dut esan, ez dela harri gutxi, ez dela egur gutxi, baina. Baina, ostia, motz geratu nahiz azkenean. Bueno, berdin dago hemen, baso bat dako guretzako, beraz, aprobetsa dezakegu, egurra, behitu kalabazak, hain urbil eta maiz batetan topatu ditutaziak azkenean. Bueno, berdin dago. Egingo dut baita ere, meloientzako eta lakoentzako, hau beldurra ematen du, Hau holan egotea, beldurtzen du. Benetan. Meloia topatzea izango litzateke, ja, laospera. A ver. Topatu dut ere, Minecraftean, topatu dut armi arma posoitzuen zera, spawn bat, eta utzi ditut apuntatuta koordenatuak. Ez dut gure nahi asko urrundu. Utsi dut apuntatuta koordenatuak, zera izateko, ostia, behi hori. Hau da, Bizkat, goiti joango gara, bestela. Etxuli behar gara, osea, ezin naiz asko urrundu, ez ditut apuntatutak koordenatuak, etxearen koordenatuak, baina. Eta baso bosque frondoso esaten diote gaztelaniaz. Eta atera direla perratxikoak eta baron toki hauetan, baina txuliko gara, ez du ematen ezer interesante eta probetxudik dagoenik. Baso hori dago aterataz banail txarto Twilight Foresteko mozetik. Ez banail txarto, batzutan azermearra txarto jolasten nago, baina hori, ez banail txarto hori da uste dudana edo. Ontsunda dukadana edo ulertuta dukadana hobeto esan da. Erra naiteke, eta erratzen banaiz, zuzendu lasaitasun osoz. Inolako arazorik gabe. A ber, ea egur honekin ja sobran dekogu. Hau da, 16 egur normalarekin estak bat da. Osa, dekogu estak bat baino oso zer gehiago. Nik uste ja honekin sobran izango dugula. Edo hori espero dut, baina. Estere ja izango litzateke ja Epic File bider bi. Ondo doa, nik uste baietxe. Bai, soberan dekogu, ondo. Inpareak. Dekote... Ze gustatzen zenbak inpareak Minecraftean. Vale, ondo.
kristala dekogu, bai, jarraituko dugu gure bidirerak edo gure lehioak egiten. Ondo. Eta hemen be. Hortxe. Olantxe. Ondo, soberan eta dana, jo, Vale, orain hau hartuta. Ingo diogu... Bito, hasi zaigu, ze ondo. Txiko dugu hemen bat igual izateko gero lehiora. Osa lehiora... Teiatura egiteko teiatua, klaro. Bestela... Putada. Holan. Hau holan. Eta hemendik holan. Eta orain hau guztia, vale? Eta ja hor egongo da gure teiatua. Ez da oso igual, harri hau igual ez da guztiz politena egiteko hormak, baina bueno, pizka bat aldatxagatik igual egurra zerabiltzagarren edo besteak beste. Hau gutxienez da, harri hauen artean, mineral hauen artean da niri gutxienez gehien gustatzen zaidan zuria. Beste biak, bueno, kilikolo ez daude txarto, baina... Zer nire justo hor gustuko enetarikoak. Bueno, ez da hain txarto geratu. Hau polita izango litzateke, pizka bat egiten badiogu a lo Black Mesa. Ingo diogu lan. Eta eramango dugu hemendik. Eta sartuko dugu hemen. Mendian barrena. Bene ingo diogu basetxo bat, eta jarti joango gara barrura gora bera. Zer iruditzen? Ideia polita baietz. Hola, pizkat... Ez... Ez berdin egiteko, ostia. Nabil... Daramataztosa pizkat estarriarekin... Ikututa eta txoko parranda... Ez nau lagundu. Da daukana parrandan joatea. Etxen duzula... Holo. Etxen duzula ni bezala, txarto, buruti txarto. Buruti txarto fabrikatik etorri nahi zolan, baina... Hortxe. Ostia, bikoa da. Indut bikoa, irukoa. Baizagatik hemen orduan garatxe zai bikoa. Bueno, berdin dau, gero... Gero ondituko dugu. Hola, pizka bat... Misteriotsuagoa geratuko da. Hortxe. Claro, egin dudalako hor... Vale, bueno, berdin dau. Ez dugu berdin, itxusi geratzen da. Engo diogu hau ez, eta teiotarekin bat botako dugu. Eta eratuko da hor guztia, como... Super full epicness. Eta ere, hemen ikhorongo gara jartzen... Antortxak. Parko ditugulako. Eta gero restona dekogunean... Egingo diogu hor zeo zer, zarrera pizka bat... Ezberdina edo berezia edo horrelako... Horrelako zeo zer, ez dakit. Ikusiko dugu... Aurrerako, orduan kenduko dugut... Hau, hemengo lurra... Hemen jarriko dute... Harri hau... Politago geratuko delako... Hola, más plan base militar... Super full epiko. Hortxe, eta orain hau. Vale. Hor, mesedez. Mesedez. Hau, eta teiatu kenduko dugu, zatitxo hau, alde hau. Eta ingo duguna izango da. Altaltxo hau, etxeko teiatuarekin bat ekarri. Arte. Eta hemen desagertzea. Teiatutxoa. Ja basatzen gara harri... Bueno, claro, eske a ver. Base militarretan... Hormak... Harri honekoak dira, ez dira kakao. Hori be, egia da. Hortxe. Hortxe, ondo doa, ondo da gure txetxoa. Ondo doa. Tuko dugu labasau. Hortxe, primera. Momentuz kalabasak hemen godeko ditugu. Tartuko dut hau, beharko dudala.
Menja burdina bukatu da egiteari. Hortxe, eta urrea jarriko dugu egitera. Ui. Hor. Hortxe, eta hortxe. Primeran, orain teiatu egitean ikusteia da. Eta gero ja, gauzak ustartzen joatea, eta egin beharko diogu tokitxo bat errekurtsoak ordetzeko, eta joango gara gauzak iten pizkanaka. Teiatua. A ber. Vale. Txartu egin dut, nire izan berra dela eta. Ezin dire egin, bez, arrisko, nola ezetz. Aher ziren, ez da? Jo, baina itxusiegiak dira. Igual, hauekin. Egon, Bai, bale. Orduan. Hau, egin behar dugu hau. Eta orain, honetan, txartu iruditzen zait, Zin egitea bestekoak. Neko txartu. Bale, orain gauza da, sartzen gara erakuntzaren munduan, eta erakuntzaren munduan nire erdi mundua da, bale? Ez da guztiz nire mundua, baina, Orduan, hemen dekogu tejaban hau, igual, pentsatuta neuken autokazean egitea, eta gero erakusteko, aprobetsatuz edo, baina, orduan, hau joango litzateke, holan, gauza da hemen ditugula karratu bat, beste karratu txikitxo bat, eta gero dekogu hau. Orduan, hau ona etorriko da, hemen egongo da teiatua, teiatua etorriko da ona, karratu honetara. Bale? Ez da inzaia, nahiko simplea da, egia esan da. Ematen du zaila dela, baina ez da inzaia, Askoz, ematen duena baino askoz ere simpleagoa da egitea. Apa. Teiatuaren erresoluzioa. Hau lan. Orduan, hau onalduko litzateke. Hemen izkina egingo duke. Holantxe. Gainera, hemen, ematen, uste duzuena baino askoz ere simpleagoa egiten da egitea, azkenean da, eskina hauek jarraitzea, ia. Aibo. Bi blokeko jauziera. Afuera, eta afuera. Eta hau, hemen jarriko diogu. Claro, hau, hemen egongo litzateke. Eta bestaldean, hemen. Eta holan joango litzateke, eskina guzti hau. Bale, ez da inzaia, ikusiko duzue. Holan, eta orain, harri gabe geratzen ere naiz, harria beharko dut. Hori bai, harri asko. Eta ere gehiago alako kagadak egiten baditut. Bale. Eta, jode, harria beharko dut. Atutible. Ben joango da, bisekliz bat ateratzen, eta hemendik ere, helduko direla punto bat izango dela, nun puntu hori, gurutze hori, bi bisekliz horiek gurutzatzen diren puntuan izango da, hemengo karratu txiki honetako leioarekin gurutzatuko diren puntuan, eta era berberan, eskin honetatik eta bestetik, hemen dago karratu bat, lerro honetan dago karratu handi bat, eta zinetatik bisetlizak aterako dira. Eta gurutzatzen diren puntuan, izango da beste karratu txiki honen gurutzatzen diren tokian. Bale, kenduko dut, zuek ikusteko pixka bat igual hobeto, bale? Ideia bat izan dezazuen. Aranda ere harri gehiago beharko dut, baina bueno. Eta hemendik ere pixkat kenduko dut, hola? Pare bat. Hortz. Bueno, hau ez. Bale, hau. Ona doa, ona arte. Epo. Eta ja hemen gaudelarik, hemen ziko bainake beste holan egiten, bale?
Hau, holan joango litzateke. Epa. Hau hemen. Eta orduan hemen, azten sortzen doa bisekliz bat, baina gero hemen heltzerakoan, hemen heltzen zara, eta hemen ja, epo, sosteman nahi zen. Eta hori az dagoenez... A ber, itxoin. Orduan, hau, hemen joango litzateke, eta hau, hemen. Baina hemen ja, teilatu hau, honetan sartu danez, hemen, zuzena izango litzateke dana. Bale, zuek ulertzeko. Holan joango litzateke, hemen ja teilatu hau honetan sartu dalako. Ba, holan da dena. Holan doa teilatuen mundua. Ez dauka inolako misterio berezirik. Nahiko, egia esan da nahiko simplea da, eta ostia, ia, ez dakit ez da zenbat goazen, baina nahiko txo, joten zait denbora nahiko harin, Bala, momentuz, saiatuko nahi zaiten, baina ez dut ezin zela. Ez, ikusten, bale. Orduan, hau, horla oso beran dekogu, hau guztia be, hau gordeko dugu, hau gorde, harri gehiago behar dugu, Hori bai, hori beharko dugu atutiple. Atutiple. A ber, orduan gutxi gora bera hau izango da gure etxetxoa. Gusten zein polita geratzen den alde horretatik. Bale, nahiko simple, erraza. Bale, egin behar dugun beste gauzatxo bat da, egingo dudana. Zekit nola, hemendik izango dut igual enkantamentoen tokioa fijo. Eta gero, ona aprotxatu zau, hau ez dauka altuera asko, baina hemen egingo dugu gelatxo bat, txikitxo bat, eta hortegi hasiko gara gora bera, tokietatik. Esan da aprotxatuko dugu, harria behar dugula, eta ja gutxo gora bera egin dugula dana. Nahiko altua da, baina hori orain konpontuko dugu. Beitu, igual grisara biltzen dut hemen etxe barruko teilatua egiteko, beitu. Egitei esan dudan orain txe bertan. Hau, eraliko teilatu barrundak egiteko, eta hau hormetarako, eta hau bidietarako. Primeran. Vale, orduan. Hau izango litzateke, emetik. Pizkat sartuta. Eta iaia hemen edo, bitin bat aurrerago. Bale, gaua justen doa. Eguna joan data. Bale, hortxe. Ona, pizka bat, egingo dugu gelatxoa. Hemendik edo ja, gutxi gora bera. Mermak entzuten dira. Hemen, pizka bat, alboetara. Ireki, gela txikitxo bat justo... Justo hori, justo hemen gela txikitxo bat izatea, izkailera batzuk sartzeko eta azteko alde batera eta bestera joaten, besterik ez. Ziurazki pizkat aurreratuko dut nire kontura, baina bueno, lasaitasunez. Ez dakit zenbat doan, zuen baimenarekin, konprobatuko dut momentutxo baten. Bale, ia esan da nahiko txonoa ia da, ia 25 minutu. Eta nik uste... Pizkat usteko gorkoz, pizkat usteko garai aldu dala edo, nire ikuspuntutik. Ni badakizuet gehiago nahi duzuela, baina bueno, pitinka joan behar gara bestela, gehiegi dekozio bat batean eta gero ez eta ez, dosiak droga dosietan eman behar da. Eta nik badaki neuzu droga nahi zenez, nire dosiak oso txikiak dira. Baina bueno, zera, hemendik gratuko deneiz, nik zurazki pizkat egingo dut gehiago harria lortzeko eta beharko dugula.
Eta besterik gabe, espero zuen gustoko izatea saiotxo hau, etxaireki dugu basikoki. Eta urrengoko saion ikusiko gara lagunok. Gustoko izan baduzue, egizu izan behar duzuen, eta urrengo arte lagunok. Agur!